izendatzen dira? Biriparoak amarez aberetik jaiotzen dira eta oviparoak arautzetatik jaiotzen dira. Amets animalia eskeletoak duten eta dituzten arabera zeika daitezke. Animalia ornodunak, hezurrak edo ornoak dituzte eta hauek eskeletoa osatzen dute. 5 multzotan biltzen dira. Ugaztunak, erraztiak, narraztiak, anfibioak eta arrainak. Animalia ornogabeak, ez dute zurrik, ornorik, ez da eskeletorik ere, adibidez intsektuak. Manez, animaliak jaten duten arabera 3 taldetan sailkatzen dira. Belarjalak, landare edo abak jaten dituzte, arabejaleak aragea edo arraina jaten dituzte, orojaleak nekutari jaten dituzte. Animaliak nola leku aldatzen dira? Ibiltzen korrika, hegan, inperian eta gaztak. Amets animalia nola lotzen dute janaria? Etxeko abereak. Pertsonek zaintzen dute eta baita janaria animal. Basatiak. Aske bizi dira eta euren kabuz bilatzen dute janaria. Manez. Animaliak non bizi daitezke? Lehorrean, airean eta uretan. Andoni, animaliak zer ez dute gorputzeztan esan? Biluzi, zilez, lumaz, eskatez eta oskolez. Orain ugaztu nahi buruz hitz egingo dugu. Ornodunak dira hezurrak dituzte. Biriparoak dira amarez aberetik jaiotzen direla. Laginak amaren ezina edoskitzen dute. Gehienak lurra dute, mauleak eta izuteak ez. Gehienak guantea dituzte, gehienak lurran bizi dira. Egoak bakarrik zabuzanak ditu. Hegalak bakarrik izurdeak dira. Ugaztunak, belarjaleak, aragejaleak eta orojaleak dira. Gehienak lehorrean bizi dira eta balia eta izurdeak uretan. Ugaztunen argibideak. Zaldia, beia, txapurra, katua, txerria, saguzarra, izurdea. Tigra, lehoia, balea, gabelua, basurdea, elefantea, jirafa, zebra, astoa, zezena,